Usaimena zentzumen gutxietsia da. Hala ere, ura galtzeak arrisku eta osasun arazo larriak eragin ditzake. Hala nola, isolamendua, depresioa edo janariarekiko interesaren galera. Bestalde, usaimen urritasuna gaixotasun neurodegeneratiboetan ematen den sintoma ez motorroikoena da. Ez dirudia inerraza usaimenik gabe bizitzeak, ezta? INOLFACT proiektua ikerketa eremu horretan barneratzen da. Usaimen sistema immunegarun ardatza sakon karakterizatu nahian. Helburua da, usaimenarekin zerikusia duten mekanismo molekular immunologikoak dezifratzea. Mekanismo horiek, Alzheimer edo Parkinson gizako gaixotasunen garapenean eragiten baitute. INOLFACTen testuinguruan, ezaugarri garrantzitsu bat generoaren dimentsioa ezartzea izan da. Horri esker jakin ahal izan dugu usaimen proteinak ezberdinak direla Alzheimerra edo Parkinsona duten emakumeengan eta gizonengan. Hori garrantzitsua da. Etorkizuneko saio klinikoetan kontuan izan beharko dugu aplikatu beharreko farmakologia gizarte osoari bideratu beharko dela, bai gizonei, bai emakumeei. Bi gaixotasun neurodegeneratibo nagusiak ikertu ditugu, Parkinsona eta Alzheimerra. Baita gaixotasun hauen fase prodromikoan dauden pazienteak ere. Hala nola, REM-loaren portaera nahasmena edo narriadura kognitibo arina dutenak. Immunitate azterketa eta usaimen azterketa oso zabalak egin dizkiegu. Bi alderdi hauen eta aztertzen ari garen neurodegenerazioaren artean erlazioa baitago. Bestelako azterketa batzuk ere egin ditugu. Irudi eta azterketa kognitiboen aldetik nahiko biziak direnak. Horiek, datu ugari eman, elkarren arteko harremana bilatu eta ondorioak ateratzeko aukera emango digute. Alzheimerra duten animalia ereduetan ere ikertu dugu lotura hori. Immunostimugailu gisa identifikatuta dagoen mentol izeneko aroma erabiliz, ikusi dugu aroma horren esposizio laburrak eta errepikatuak ematen direnean, sagoen erantzun immunitarioa erregulatzen eta gaitasun kognitiboa hobetzen dela. Bestalde, gaur egun bestelako erabilera terapeutiko bat duen farmako bat identifikatu dugu, gaixotasun neurodegeneratiboak tratatzeko onuragarria izan daitekeena. Eta usaimena entrenatuko balitz, sistema immunean eragina izango luke eta beraz, baita Alzheimerraren eta Parkinsonaren progresioan ere? INOLFACT proiektua bereziki garrantzitsua da helduengan. Tradizionalki, beti izan dugu kontuan ikusmena eta entzumena, baina usaimena, entrenamendu egoki baten bidez, baliabide diagnostiko gisa, markatzaile pronostiko gisa, edota helburu terapeutiko gisa erabil dezakegu. Une honetan, INOLFACTek datu, aldagai kliniko, biokimiko eta immunologiko ugari ditu. Eta orain, korrelazio berriak antzemateko eta lortzeko bidea emango duten adimen artifizialeko metodoak ezarri eta aplikatu beharko lirateke. Hau, diagnostikoak hobetzeko, genero dimentsioa kontuan izaten jarraitzeko, eta etorkizun batean, informazio guzti hau sudur barneko terapia garatzeko erabili ahalko da. Beti ere usaimen doitasuneko medikuntzaren ezarpena helburu izanik. INOLFACT, usaimen doitasuneko medikuntza ezartzen. Navarra Biomed, ikerketa biomedikoko zentroa.